denboraldi amaierara iritsi gara eta bada momentua urtea errepasatzeko, zen muzkun zaizue aurten? Bueno, ez da jun hain oso ondo, garaipe bat bakarrik hartu dugu, jende ona daukagu, baina bueno, hori bili gara. Top 10 egin dugu asko, baina irabazi txarto aurten. Beti kostatzen da irabaztea, zuek beti hor koskan egoten zarete, baina filialen aurka eta aurten gainera gomurren aurka gauzak zailak izaten dira. Bai oso zaila izan da, bai, hori bili gara, hori azkar top 10 egin dugu asko, baina gomur irabazi oso erreza izan da. Eta txerrenduaren artean, egia da adibidez sorte txarra izan zen duten Nafarroako itzulian ailetzekin, txerrenduari batzuk puntan izan dituzue, baina, esan dakoa, lehiatik urrun. Bai, pizka suerte bat falta zaigu, baina, hori bili gara, a ber. Eta hurrengo urterako zer? Hurrengo urteako ikusiko dugu. Nola bukatzen dugu gaur azkenen lasterketa eta ikusiko dugu, zer jendeak hartzen dugun. Ni esker. Ez hori. Ailetz beste denboraldia bat bukatuta, jakin nahi dugu, ze balorazio egiten dezunzuk? Nahiko denboraldi okerra atea da ez. Hasieran pixka behan dugu atea hasi nintzen Bizkarreko lesio batengatik, eta gero puntu hartzen nahi nunen Nafarroako itzulien eukitako gaida eta gero, guztiz okertu zen denboraldia. Da, oain berriz guztua, baina, nahiko gora beratxua. Ziakaso zure egunik onena, Nafarroako lehenengo eguna izan zen, eta okerrena, bigarren eguna, ez? Hala da, Galizien ere postu polita inun, Nafarroako lehenengo etapan baita ere, eta, ikuste puntunean eola, eta bigarren etapa hortan dana okertu zen, da, gero berriz gorputzei buelta ematea. Gorputzai buelta emate horretan, hainbeste aldistarak etxegin da gero, pedalkadak topatzea zei izaten. Beti kostatzea hastea ez, eta gero hilabete eta erdi geldirik egon eta gero gehiago kostatzea, eta jendea gainera puntu honen zehon, da horretik hala ere beti kostatzea bai. Taldearen ikuspegitik gaitare gustatu zaizue aurten garaipenak lortzea, filialak dauden bezala eta gero gomurrek hartu duen uda hartuta, garaipenak oso garesti izan dira aurten. Talde bezala talde polita genuen, da azkenen nahiko denboraldi eskasatea da, baina esaten duzun bezala irabaztea beti zaila da, eta filialekin da aurten gomurro erakutsi duen mailarekin, gero eta zailago. Galder, denboraldi amaiera iritsi da, eta jakin behar dugu, zen muzkuntzen zuri denboraldia? Hasieran zaila izan zen, baina pizkanaka denborarekin ondo joan da. Pizkanaka aurrera egin dezue, uda batez ere ondo hartu dezu eta sentsazio honekin egin dezu. Pertsonalki gogor indarrez beti bezala motibatuta, disfrutatzen eta ibiltzen, ondo hor. Urtero berdina zaten dugu, baina eske horrela izaten jarraitzen dut, zaila den filiali irabaztea. Filialak jende oso ona daukate, pertsona gehiago batzutan, eta taldeetan superiorak dira, gehiagoak dira eta hori. Personalmente, uste duzu aurrera pozoa eman dezula aurten edo progresioa estankauta dagoela? Urte hasiera oso zaila izan zen, gaixo egon nintzen, txarto eta gero indarrez hasi nintzen, baina ezin izan zen, orduan gero buelta eman genion eta ondo, azkenean ondo. Aurrengo urtera begira zer? Ikusiko dugu, espero dugu hobeto egotea. Esker.